astronauta, trompeta, flauta, abrazo, hacen despistauta. Piparra, que me... Piper, gorriak, y me... Eta, hacen ario, aukera handia dago. Auzoko fruta den onena da, Izeba. Zu askotan etortzen zara, ez da? Bai, asko gustatzen dit fruta den dau. Porru patatak prestatu behar ditugu gaur. Porruak eta patatak baditugu. Izeba, ¿qué te parece si compramos un kilo de zanahorias? Perfecto. Además, tienen muy buena pinta. Bai, frutak eta barazkia asko dira, baina non sartu ote da fruta saltzailea? Jakizu. Aizo, hola. Egunon, zer nahi duzue? Egunon, sí, nos pondrías un kilo de zanahorias. Zanahoria? Horia naizela? Ez, betikoa naiz. Saturnoren erastunak, ez dizute esertxo ere ulertu. Ez, barkaidazu, esan nahi nuena da, azenarioak behar ditugula. Orain bai, orain, primeran ulertu dut eta zenbat nahi dituzue. Kilo bat. Edo bat kilo, maior? Kilo bat. Orain txabertan! Ea, ba, poltsa! Eskerrak euskera zitzekin didazuen, bestela, azenario gabe geratuko zineten. Eta azenario hauekin prestatutako porru patatak ez dira, hauntzaren gauerdiko ez dula! Amatxik dio, moduan, zer ikusi, ura ikasi! Bai.